Japonia da geniala komunetan. Osea, daude komun publikoak leku guztitan. Eta txorri mangerarekin? Txorri mangerakin, eta Wow. tanakin, en plan, esertzen zea eta como calentito. No. Nereak Japonetik ekarri dizkigu zuzenean Jaki Japoniarrak. Jaki Japoniarrak probatze! Ai, amakariz. Nik uste nun Doraemon, eta Doraemon adibidez lo egiten dute futoi batean, lurrean botata, baina euskeaz egite dutenez, Doraemon eta Nobitazian lagunak. Orain imaginatu zaitut, Japoneko edozein etxera joan, eta bertan bizi dena hor oetik jaikitzen. Euron! Euskerarekin antzekotasun asko daka gramatika. Hoi dala super arrarua. Nik entzutitut kanta batzuk gero bidaltzizkiot, nire lengusuai. Tio, eske hau berritxarra izan diteke. Japoneko berritxarra! Eukizule momenton bat ostra bakarri sentitzen hau. Bai, eta gainera, bai ikusi bat jende asko arazoak ditunak banijua, eta azten dia bideatzen. Etxetik antzera zer eginak ekarri beruzu. Ez dauela basuraik. Ez dago. Gontzan, atentatu bat, jartzutela bomba bat, basura baten barru. Ordu nortik aurrera santzuten, bueno, basura guztiak kanpoan. Tomar por culo, osea. Oso garbia da, ez? En Nueva York acaban de poner un papeleras. Ja, eta dena. Ta wow! Toma! Ta ba, nola? Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan sabes. Can you handle this? Wait, wait. Aiziola! Ezin dut gehiago. Ez que TikTokin larre ikusiak. Wait. Ya está. Euskeraz. Itxain. Vale. Espero malde ojo geixe zeukitxi. Itxain. Vale. Badakigu entzulei kaixo ongietorri beste behin gure podcastera. Kaixo, zer moduz. Eta, bueno, urte barrion jaskotan ezagu, baina zelako ondo daien 2008. Urte barrion, karo, noiz arte uzten dugu urte berrion, uzten diogu urte berrion esateari. Nire urtik arte. Osa, martxora arte izan daik urte barrion. Kaia. Bai. Imaginau, ez tozule ikusi pertsona bat aurreko urtetik, eta errepente hotzagin ikustozule. Urte barrion, ondo? Bai. Ke ba? Ez? Ez. Bueno, ya igual está, eskuza bat berbaitzen azteko, Urtarriaren 5 arte edo, eta listo. Tia. Bueno, 10 arte igual. Bostin ondino, nik fetxi nun idatzi batzut 2024 idaztatzute. Mitik azterketetan. Ba, ojo, no sartipiniko zu 2024. Hori luzera, bai, hori luzera arte bai, egia da. Urte berri honesan ez, baina 2020 osea, hau da, pasaden urte hori ja, ezin dugu aztu igual martxora arte. Ai, amaitzi gauza bat, aurten hogeta zeitako ingeuz. Bueno, txika irailean. Karo, zuk martxoan. Laster. Ja. Laster, es que como la gusta. Vale. Hasieran aipatu duzu malde ojo, abegizkoa izaten jarraitzen dugu, badakigu oso astunak izan garela temita honekin, baina eske entzulei esan behar diegu. Osea, eske benetan esadotzuet, ez dakitela zer dagoen honen atzin, ez dakitan baton badauela guri energisa txarrak bialtzen, ez dakit barriro bidentian ajonbigaren malde oiu garbitza eta txakrak eta hori da noi itxa, benetan aitzit desesperautega? Bai, desesperaute eta askoz desesperatuago dago gure oian emaitea hortxe dagoela. Izan ditu 7 bihotzeko edo, beste behin gixajoak aizki pasatzen du. Baina, bueno, kontua da, gaurko grabaketa egunean, oso berandu hasi garela, ze mikrofonoek huts egin dute beste behin, eta hori konpontzen saiatu da, eta azkenean lortu du zerbait egitea. Baina, dana ala itzi urte barrix eta nobedai daukeuz ez da... Ze nobedade ba? Hombre, lasterrutengo dalako programa bat zuzau ezena. Eta, hombre, horri buruz, egin izezu berban onoz, emon izezu pista batzuk. Pintzela da batzuk, bai. Bai, urtengo azo zer misteritxoi buruz, takizer, pagadirekin, baina, a ber, konta zer izango da. Horrela esaten dut misteritxoi buruz, pagadirekin. Bai, bueno, txain, aurrekun invita bezinu da zen da superondo ineban. Txaiz lan zan. Zuk imitatzen didazu horrela. ¿Qué pasa, tío? Ez que hola neitxosu. Batzutan hola neitxosu. ¿Qué dices? En este video es algo más chula. Vale. En este video, no sé qué, parezco no sé cuánto. Hori gezurra da. Erakutzen gotzu ze, betxu, nire mejores enzau esenok, bai edo ez. Aizi grabon eban, esaten, ze fuertea. No sé gantos. Zuk orduan hitz egiten duzu beti, hola, Karis! Horrela. Hola, nimitetan osue. Ez, hain heavy ez. Bueno, sin más. Zesan bar nuen, bai, nobedadik. Primeran erako saio bat grabatu genuen aspaldi,
oso guai, bueno, nago sekulako ansiedadearekin iraietik, Bueno neska. gaur arte, Bueno ze neska. ez dakit emaitza zein izango den, ez dut oraindik ikusi, eta nago urduri. Baina, bueno, claro, ez dakit ze puntutara arte hitz egin dezakedan, ze hau grabatzen ari garen honetan, oraindik ere denbora falta da, Bai. hau honen emisiorako. Orduan, izango dela primeranerako saio bat, Mikel Pagadirekin batera, Leire Letu ere bertan egongo da, eta hori, Euskal Herriko misterioen inguruan. Entretenimendua, humorea, informatiboa ere izango da, baina batez ere, kalitatezkoa. Ni desietan nahi ikusteko nik iritzi sincero mongotzut, seguru guztaukatela. Baina, bueno, nik osoik tragaukot. Osoik. Eta esangotzut iritzi profesionala eta iritzi lagunan iritzi bat. Vale. Bueno, lagunan iritzia izango dela ona, seguro. Bai, claro, bai, ez, seguru. Supongo, ez? Zuen gandik etorritxe seguru kustan guai dauela. Claro, nik oso ondo ikusten zaitut beti, zuk nire ere bai oso ondo. Bai, bueno. Betiku, vale. Betiku, vale, orduan. Zu zelanza. Urteko nobedadik, vale, zelanza, oso ondo jarraitzot nik amaikantzutekon, orduan hor ikusiko nozue erreportari, eta aurreko urti supereti gatxa izango da zenik 2024 igual momentuz nire bizitzako urte honen espada honen. Bai? Bai, oso ona, orduan 2025 momentuz ondo azigu, oso ondo azigu momentuz, nire bizitzako prisma danak ondo daz. Vale. Eta, ikusiko da. Ikusiko da. Oraindik hasieran gaude. Vale. Bai, ikusiko da, hain zuzen horregatik dauzka 12 hilabete urtea. Esterik gabe, malen joango gara aste honetako entzularen galdera entzutera. Bai. Vale? Hello, hemen anepe, eta nire galdera da, ia ze produkto desagertzen bazan, gustauko jatzuen almazenatzea kantidade oso handietan, ze emango zetzuen pera handia desagertzea. Ai, Anepe! Ez que famos izetiaz gain, eta amengo gonbidatu izetiaz gain, zetorri izan benetan zabiza. Amengo! Entzuli bada. Ze ona datozenak entzun itxen dabe, bueno, danak ez. Bueno, danak ez. Gero batek esaten digula, oi, superfanana! Eta gero de repente, zein da Rosali. Zein da Rosali. Osa, lotxa izan behar da hori esateko. Lotxa Lotzeuki gutxi. bida, esateko da jende asko egin dau. Bai, entzulina, no seke. Y un huevo. Eta gero de repente deskubridu reel bat ikusi dela. Literal bat. Ondo, Osa, realizak bakarrik ikusi nahi badituzue, Da bera perfecto. klaketa eta sinestin da bela. Es que benetan, o sea, bueno, basta ya. No puedo, Bueno, falsedade listo. honekin. Baina, bueno, gero entzungo dugu galdera, eta bat ere falsa ez dena da, gaurkoan izango dugun gonbidatua. Como la zila. Como la zila. Ze ziur nago entzuleek ez dutela ezagutuko gure gertukoek bai, ze gonbidatua gaurkoa izan da nire pixukidea 4 urtez, 5 urtez? Esango Hogeixa nuke? igual, bai. 5 urte edo. Bera, Nerea Muñoz da, TikTokerra. bueno, tiktokerra. A ver, Bueno, a ver, TikToken eduki xeitzen dau. eduki sortzailea bai. TikTok, eske nik tiktokertza daukat, hola, Bai. claro. Eta ez da, Ez. claro. Bai, bueno, a ver, nerean kontu da, eduki xeitzen da bela, baina batez beha urten, ze Japona junda, Euskal Herritxik Japona, de repente bizitza aldaketa bat egin dau. Bai. Osa, berta junda, bertan topau daua bierra, bizitza bat, kultura aldaketa bat, ordun hori partekatitzen dago ere jarraitzailekin. Bai. Eta batez ere guaia iruditzen zaigu ze Japonen bakarrik ez Londresen ere bizitzen egon zen, orduan bidaiari baten bizitzaz hitz egin dezakegu, nomada izatea zapur bat, zure egunerokotasuna atzean utzi eta leku berri batera joan eta bertako erronkak hartzeaz. Eta gero Japoni buruzko gauzei buruz bebai, ze Japon bada herrialde bat, bastante gauza bitxi deukesena, niri kuriosegi sortzozte, bastante klitxe daz, bueno, gero jateku be, probaukeu, ze claro, Japonen bazor gauzatxu, bakizu nik matxaz obsesini deuketela, orduan, bigarren parte hortan, probauen gauz. Probando cosas japonesas. Probando txutxas japonesas. Bai, oraindik ez dakigula zekarri duen, ze ez digu utzi ikusten, eta besterik gabe, bueltan gurekin izango dugu, aste honetako gonbidatua, Nerea Muñoz. Baina aurretik aitzi, egiturarekin jarraituko dugu. Vale.
Nafarroan jaioa, Soria ondoko Tera herrian ibilia, Bilbon ikasia eta azken hilabetetan Japonian finkatua. Japonian? Bon. Langilea, azkarra eta mundua deskubritzeko maitale amorratua. Herrialdeak ezagutzeko zalea bakarrik ez, hauek ulertzeko jakimina soberan du. Euskara, inglesa, japoniera, zeinu hizkuntza, koma asko. Benetan zabizeko jerga ere oso ondo daki. Eta Itziber ondo ezagutzen du. 5 urteko elkarbizitza partekatu zuten eta 2 Birgo etxe berean elkartzea ez dakigu, onena izan zen. Ilusio handiarekin gure konfiantzazko otakua aurkezten dizuegu. Nerea Muñoz García! Ongi etorri, Nerea! Kaixo! Bueno, hor lapsus txiki bat egon da aurkezpenin, ze de repente, esto jakinik jarraitxu binoala horre zeuelako puntoik, baina bueno, ondo antolatu ba. Bai, oso ondo, oso polita, misker. Bueno, Nereita, zelaz? Ondo, bueno, entzun dute sarrera kanpotik, esan duzue, tiktoker naizela, flipantísimo. A ver, nik esan dut bai, tiktokeko viewerra nazela eta viewerra bana, bai, Malen, ez, munduak ez du horrela funtzionatzen. Vale, osea, tiktokerra ez da eduki sortzailea bai. Eduki sortzailea bai, bueno, vale. A ber, eduki sortzailean nork ez du sortzen zio zer. Jendea esaten duenean eduki sortzailea dela, a ber, audio bat, WhatsAppen audio bat. Hombre, zea. ¿Cómo es ez? A ber, vale, pero vale. A ber, konsideretana, kasetarixe, eta momentu honetan podcast baduketela, baina Instagramen adibidez ena eduki sortzailea. Orduan etzea, sare sozialtako eduki sortzailea. Claro. Baina edukia sortezu. Vale, bai. Nereita, nik hemen hasieratik nahi otasi. Vale. Kontu da, nik badakitzu Japona jusinela, zimaz bizitza saldatu nahi zenduleko edo zer, baina ni nahi jakin, benetan, osea, Seke no te zaitxo de repente pentsa, Japona juti, eslan okurritzea atzu. Ta loka! Es que, esto irudikatzen de repente nire burun esaten, vale, malen zeingot, Japona noie. Interesgarria da. Oso interesanti. A ber, ez dakit, nei gertatzen zaitena izan zen COVID-a. Vale. COVID-an garaia, 2020, bai. Etxean botata ez erregin gabe, ze gaina kazaritzako unibertsitateko kazaritza egiten, ez genuen ez egiten. Osea, ez genuen ez ikasi bihar, bai, hilabete bat lan bat egiteko, eta horrako gauean egiteko. Literal. Horrible. Ordu momentu hortan ez nekin zerrein, eta tipo, etxetikan ateatzeko modua, hasi nintzen, pues, anime ikusten. Así me comí eso. Pandemian ikusi hasi zinen anime? Bai, pandemia baino lehenago. Ez, batez. Bueno, leheno igual Doraemon, Shin-chan. Bueno, Doraemon boi. Baina Doraemon eta hauek ikusteko, osea, ez gara konstiente benetan anime bat denik. Hori da. Ez. Bai, oso guaia dago, ze gaina, karo, betizu bezalako gure txikitako serie hoietan, ia gehienak animeazian. Ordun, baina ez ginen kontziente. Hoi da, baino aldi berian animeatzen arren euskea zeiten zuten. Claro. Ordun, netzako nitxikian nintzenian, nik usten duen Doraemon, eta Doraemon adibidez lo egiten dute futoi batean, lurrean botata, baina euskea zeite dutenez, ne ustez, Doraemon eta Nobitazian nelagunak. Orduan, ez dakit zergatik ne buruan bazegoen, bale, behintzat ne etxean oea dakaunarren, igual ne lagunen baten etxean ez da oerik. Eta lurrean eite dutelo. Ze Nobita eta Doraemon lurrean eite dutelo. Ja. Orduan, gero, behin Japoniara iritsita, ikusi nun, olako kulturaldaketa oso jarto batzuk, ez ziala inarraroak netzako. Eta zan horregatik, ze azkenean animeak egite duna da, pues ez bakarrik hizkuntza baita kultura ere, bai, como... Uztartu edo zurera gerturatu. Grazia egin dize, orain imaginatu zaitut, japoneko edozein etxera Juan, eta bertako... Ai, aspaldi zentu lesate! Eta bertan bizi dena hor, oetik jaikitzen, eunon! Eunon, zemuzate! A ber, baina gauzat, ez da oerik? Batzutan bai, batzutan ez. Baina gauzat da... Doraemon eta Nobita abaltzizketakoak dira. Baina orduan. Ermoakoak. Osea, dana literal Doraemonen ikuste genuen antzera, hola, maixe eta... Literal. Osea, jutentzeanean japonera ikustezu animea superrealista dala. Exageradamente realista. Eta hor, lepoko biletxako eitzen? Ez. Notzako ez, superkomoak dira. Oituta egongo dirala ere, osea, zu horrela bizitzen jaiotzen mazara? Gure zoruak. Normalean, futoian loitezunean da tatamia dakazulako. Tatamia da bambuz eginiko zoru bat, dala, como más muñidito. A ver, comparado guretzako, igual ez da muñidito, baina ez da gaizki. Eta gero futoiak izan entezke super potoluak edo...
finagoak, ezagik. Vale, eta orduan, pandemian, egingo dugurrika, pandemian hasi zinen animea ikusten, Japonekiko eta kulturarekiko interes handia sortu zitzaizun. Bai, gehien bat tipo historian inguruan daula, tardun hasi nintzen tipo historian inguruan irakurtzen, edo periodoa, katanak. Parentis bat nahi otein, gazteaz arixetako preparetan gau esela aitzin etxin, guirurok batera. Esan dutzen nerea ipini musika pixkat makietan gauzan bitxartin, da holan jajuergako animetan jungoa, eta derrepente pintxoste japoneko musiki. Bai, dan in plan, ze galduot? Ze galduot, superondo bintxantzatela, baina, porrari aten desan egan hau. Que pesada, es que... No, da zure momentu aitortzeko lotxa ematen zizula. Bai. Baina, kontatu. Bai, osea, ni ez nintzen Japonieko munduan murgiltzen pillo. Gehiemat, osea, anime ikusi nun pandemia garaian, da gero ja ez hainbeste. Osea, pandemia bukatuta, pues ja bizitza egin behar zu, eta ja, hortik anatean nintzen. Baina egia da musika asko urtzen zaidala, eta Spotifyen hasi nintzen radioa jartzen, eta ointxe bertan, osea, ne Spotifyen 180 dia Japoniako kantak. Que guai, tio. Eta gaina kanta ezberdinak, ez da bakarrik pues animeko kantak, ja, hasi nintzen, pues beste genero batzu igual. K-pop, adibidez, hori, bueno, korearra da, baina... Izango zen J-popa. Hoi, bai. Existitzen da J-pop? Claro, K-pop es koreaka, pues J-pop es jotakin. Vale, japonekoa. Hoi bai, baina, pues igual que yo, adibidez, nik entzutitut kanta batzuk, gero bialtzizkiot, nire lengusuai, que lengusa en plan de, nerea, berdintzait. Pero nik en plan de, tio, eski hau berritxarra izan diteke. Japoneko berritxarra! Jura, eski entzute dakoan, esateot, tio, euskera ez dakit norbaitek, musika da, tipo rock musika gure antzerakoa. Bai, tipo, dan honizkutatzen zinen orain. Bai, baina ez duzu ondu ulertzen, ez duzu ondarrutarra. Ja. Ostra, itzela hori, Bai, tardun ja, hasi nintzen gehiago, eta karo, kulturarekin hasi nintzenean ikusi nun hizkuntza bat kulturaren parte dala, tardun hasi nintzen hizkuntza irakurtzen ikasten, tipo, por las jajas. Ai, ama, baina. Zure bidetik. Bai, por las jajas, en plan, sin más, pues, a ver, nola da A, nola da K, nola... Hola. Baina ez da bezaten justo hori hizkuntza erretzen eta ikudanik, ze esaten baztezu katalana zure kabuz ikesizule, ba, bueno, antzekotasune duke erdereaz da ulertu nahike, igual erretza ulertu zeinkela, baina japoniera... Tia, ez dakit, motibatu nintzen, ez dakit, medio como benada. Ez dakat ez erreiteko, eta zein hizkuntza ja ikasianekan, zanun, bueno, zein hizkuntza baino arraroagoa da zerbait, eta japoniera. Orduan, karo, gero ja, hasi nintzen gehiago, eta gaur egun Japonian bizi naiz. Claro, baina igual, hemen kontua da, de qué puto, kontua da, osea, ez dela hizkuntza raro bat, da, hizkuntza ez ezagun bat. Osea, porque, karo... Bai, baina ez bakarrik ezagune. Bai, geroz eta ez ezagunagoa, zaiagoa ikasteko, ulertzen dut. Osea, esan nahi dut, abezeari xu bestogule partekatzen. Ja. Bai, baina adibidez, gramatika bai. Euskerarekin antzekotasun asko daka gramatika. Hoi dala superarrarua. Eta hitz egiterako momentuan, jo, ni egon naiz, pues normalean Japonea juten dan jendia bada, pues, Australiakoa, estatu batuarra, edo, tardun, juten dia, haien ingeles mailakin, da gero, Japonea, arigatou gozaimasu. Oh, eski, a ber, baina mierda es eso. Eski, giria, uste duten mundua. Gaztelera zeitezunean, edo euskara zeitezunean, ja pronunziazioa da, kazu. Guretzako ez da zaila arigato bat esatia. Claro. Osea, ahoa daukazula eginda. Oida. Bai, vale. Orduan ez da hain arrarua. Egia da, datzeko momentuan, osea, pari bamonos. Ez que ez daka inolako zentzurik. Gidatzeko? Ez, idazteko. Idazteko. Vale. Nola ditzen zaio, bueno, kanjiak eta dibidez, osea, hizkuntza berez, osea, kontai guzu hori apur bat? A ber, ez naiz. Eta holan idazten da, be? Bai, edo, horrela. Osea, goitik bera idazten bale mauzu, irakurri behar duzu, eskuinetik ezkerrera. Vale. Ondo zaten naiz, bai. Bai. Eta egiten bale mauzu gu bezala, pues gu bezala irakurri. Vale. Wow. Eta ze baitxik idazten da batzutan goitxi bera ba? Porque le sale un poco de lo... bai? Bai. Osa, liburu bat ireki, eta depende de como les de... O mangak bezala irakurtzen dira eskuinetik ezkerrera. Bai, eta publizitatean dana. Osa, haiek, zu publizitatea ikasterakoan, fotografia edo nazuna ikastuzunean, jakin behar gu argazki bat ikustu dugunean, ikustu dugula zentrora, eta gero gora, eta beruntz, en plan, irakurtzen dugun berdin. Pues haiek gaitute alderantziz, berdin, eta gero beste aldetik, hasten biala. Horregatik manga eta dana, hasten da beste aldetik. Vale, jarraitzuko gurre kapeitzen, nik nahiot jakin momentu, erabakitxosune bertajuti, ja, hasieratik bizitza nahi zendun jun edo probeta?
Ez, a ber, ez dakat inolako planik nahi bizitzan. Osea, Vale. ez doa volando. Bale, ba, nina jotena jakin da, eldo zinen momentun, ze itxosu, ze, klaro, zu bakarrik juteza, herrialde superrez ezagun bata, izkuntzi be, bueno, Ja. manejetozu baina ez asko, Manejo zero, ez? A ber, Zerbait. banekin kaixo agur, da gero galdetu, Ostras. tipo, a ber, leku honetara iristeko trena hartu ezaket? Hola. Vale. Baina gero erantzuna bai edo ez baldin bada ondo, gero luzatzen baldin bada, geratzen zan. Posatu jusiniela Komo? motxila bataz, diru, eta Bai. lotako lekoik, Eta ilusioz ez, beteta. a ber, ni egiten nahi naiz denbora guztin voluntariotzak edo. Vale. Diala, sin más, trueke moduan, zuguten zea leku batera, bertan lan egitezu gutxi, ordu gutxi batzuk, eta truekean, bertan lo egin dezakezu, eta batzutan janaria ematen eta lo que sea. Batzutan. Bai, batzutan, a ber, dakazu hor, sukaldatzeko sukaldia, Bai. baino zu jun behartzea supermerkatua, osea, sin más. Vale. Hiri batean zaude, osea, Vale. badakazu non erosi. Eta, nere ideia zan denbora guztien jakin behar nun non egingo nuten lo. Claro. Ze, igual egun batean ez dakat jateko zeo zer, bueno, ondo. Baina lo egiteko, egun erutzen behar dut lo egiteko leku bat. Hombre, claro. Orduan, jada, bideatuan egon Europatik, eta Europantzearre bai egin ditun bolondresak, orduan banekin funtzionatzen zula, nola zijoan da, bueno, netzako ondo zijoala. Orduan esan venga. Londresen adibidez. Bai, Londresen egin nun, Txekia Republikane bai egin nun, orduan, bueno, a ber, bakoitza dan moduan, bado jendia juten dan, eta zetu, jo, eske bakarrik nao, ze bate gustatzen tal, eta netzako da guztiz alderantziz, jo, bakarrik nao, launak egin ditzazket, let's go. Eta momentu hontan esango zeunke zure bizitzi, tipo erdi finkatute dukezule Japonen, osea, baukezule, ez dakit, oiko jenti ezautosune, Bai. oiko leku jutezarenak. A ber, bai. finkat, eskezak izartan finkatua. A ber, finkatuta, Osea, esan egia da, genti ezautosune, laguneko apoio bat. Loturak. Loturak, Bai, gertarek. hori da. bai, gertatzeten, ona etorri baino lehen, osea, bueltatu baino lehen, junintzala asteburu pasa, duela 6 hilabete egindako bolondrez leku batera. Mhm. Ze hor dazkat lagun batzuk, ikustera, tal, vale, eta jo nintzen, eta danok en plan de, nerea, zenbat denbora, no seke, bertan geratu nintzen loitea de gratis, junginan onzen batera en plan de ur terma Komun batzutara, batzuk, bai. ez? En plan, danok batera, ezak ez, eta sentaitu nintzen, en plan de, jo, ze ondo, ze ez da bakarrik nere gauza bat izan, osea, egia da, hemen egon naizela, eta ezakit, nere zeo zerrebei hemen utzi dudala, eta jaie bai egiten diela como ilusioa, ez? Mhm. Gero nik entzuna daukat, ez dakit, eta uste dut ere zure ahotik, como que japoniarrek, osea, a ber, hitz egiten dut japoniarren inguruan, baina orokortze bat da, bale? Bai. Baina oroar badela, badutela tendentzia bat bidaiariari edo lotura minimo bat osea, izan duten horri esateko. Bai, bueltatu nahi duzunean, tal, baina ze puntutara arte egiten duten konplazientziagatik eta ondo geratzeagatik, baina gero berez igual ez dutela nahi. Osea, ez dutela nahi, baina... Ja, ez dakit, a ber, nik uste ilusia iteela. Ez dakit, a ber, ni bidaetzen honian pentsateu danak maravillosuak diala. Osea, ez naiz jungo esaten, jo, jo creo que le caidu fatal, pertsona honi, eta ez du, osea, a ber, batzutan ikustezu, baina ni normalean juten ez dena leku batetik esatot, eske, lagun minak. Hemendik aurrera lagun minak. Eta gainak gaur egun Instagram esitzen danez, asko zerrazagoa da, pixkat, como, kontaktua mantentzea. Bai. Eta naiz da, igual 6-7 hilabete ikusi gabe egon, bueno, gutxi gora bera badakit non egontzearen, edo zer egin duzun, batzutan Instagram historia bati kontestatzeiate. Bai. Ez dakit, geratzen zeak gehiago, bai. Orduan gero, pues adibidez, bueltatuko naiz hain urtarrilean, eta otsailean bada, ez dakit, como, zubi txiki bat dakate, festa zubi bat. Orduan, egonda etxe batetik, Belondres etxe batetik esan diatena, oie, asteburu honetan, ez badakazu zer egiteko galtzea, etorri, eske egingo du festa bat, ezakize, eta dao Tokiotik, pues, nahiko gertu, tipo, 4 ordu trenez. Perfecto, super gertu. Bizikleta hartzea. Bizikleta hartuko Tia, dugu. eske, iritxea momentu bat, que ja dana da gertu. Ja, imaginetana. Orduan jongo naiz. Eta, nahi egitea ilusia, osea, bakit aiei ilusia iteela, ni jutea, baina eske netzako da, bueno, nahi familia, ja. Alan da benerea, ikustot askotan igual romantizo ditxoguzela jute garen, imaginau, bakarrik viajeti, ez da inora Japona, da emon dau superguaixe, baina imaginetan eukizule igual momento bat, karo, zu bakarrik junde, eukizule momento bat, tipo, ostra, bakarrik sentitzena, o ez da izerrein, o eukizu lakoik. Bai. A ber, ez asko, baino, bai. Eta gainera,
Bai ikusi dut jende asko arazoak ditunak, en plan de, pues, bizitzak gaizki dijoala tal, eta bueno, bani joa, eta azten dia bideatzen. Ez dakitzen momentu arte bidaia izan behar dan, pues sanatzeko momentu bat edo ja, etxetik antzeo zer egin ekarri behar zu. Zer ni adibidez, egia da munduko beste puntantzare, eta naiz da asko disoziatu, ze mugikorra hemen dakau, eta mugikorra, ni egunero itzein dezaket lagunekin, goizetan altxatu eta benetan sabi zer egin duzuten ikusi, hemen nagola dirudien arren, 10.000 kilometrotara nago. Orduan, ostia, eske, igual goizeko ordu bitan zerbait gertatzen zait, eta eski bakarri nao. Tardun, gaizki etortzen balimazia etxetik, edo ez balimakazu nola konpondu zu bakarrik gertzen zizkizun gauzak, igual zailago dakazu. Bai esango nukela, beharrezkoa dela gauzak bakarrik egiten jakitia. Autonomia izateko eta independentzia. Gehien bat, igual, eske hemen ikusi izan dut, Euskal Herrian da Espainian, bueno, gure kulturan, ikusi izan dut Japonian baino gehiago, ez degula bakarrik egiteko, gauzak bakarrik egiteko ohiturari. Bat ere, zuguten zea, taberna batea, zerbait hartzea bakarrik, y es como, que hace la loca esta? Horre xeitat, kafe bat hartzen, que se cree? Gogoratzena, Neomak, ona etorri zanin kontau bela, amen, kontzertuk izeten dile, beti grupitoka, eta anokolan, eta hor, Japonen, justu izala, bakotxa beranbola, baina bakotxa dana ekaten. Ni junaiz kontzertuta bakarrik. Kontzertu en plan de, igual zian, amasi kontzertu gumerian, eta bi eguntzian. Lehenengo gunean lagun batekin jun nintzen, eta bigarren egunean laguna gaizki jarri zan, eta ez din izan jun, eta esan nun, pues bakarrik ni joa. Eta eske, ez da bakarrik jun nintzala eta oso ondo pasan nun. Eske, ez zeo ninolako presiorik, ez du ninon ikusten en plan nahi behira, porque aurreko gunean ikusi nun, jendea juten zala bakarrik. Eta, pues, eske, taldea gusten zait, taldea ikustera ni joa. Eta hori sensazioi de, pues, eta bai, eta zergatik. Eta derrepente gorka urbizu hor estena tokian. Artzazu, nire poesia. Bueno, Kariz, hasi gaia pixkat klitxei buruz berbetan, baina hurrengora jungo. Hola, galderia bat erantzuteko tuku-tuku. Ikusituzun, hiri edo herri guztien artean, zeinakin geratzen zara, eta zein igual entzulei ezeniek egomendatuko. Bale, Tokio nahi zai gustatzen. Bale. Oso handia dalako. Gero Tokio buruz gauzat esangot. Tokiotik pasa, alba duzu. Pasa behartzea, baina, bueno, Madrid bezala. Ez bazizkizu hiri handiak gustatzen, sin más. Nei asko ez dizkit, historiarekin zeriko zeakaten gauzak, orduan, Kyoto, osea, 2 hilabetez egon naiz, eta beste 2 hilabete egon genitzake. Impresionantea. Da gero bestela, kotxe bat hartu, eta mendira jun. Osea, eske, herri txiki asko da, herrialdearen erdia baino gehiago Soria bezala da. Orduan, jun, hartu kotxe bat, eta horra aurkituko dituzu taberna honenak, jatetxe oberenak, dana askoz ere merkeagoa, eta jendea da supermajua beti. Naiz da ez jakin japoneraz. Vale, oso ondo, apuntatuko dugu. Arrosalira guaz. Arrosali, gastroenteritisa baino kerragoa den robot. Hemen zakarritzen dugu Nerea Muñozekin Japonen bizitakoa, eta bueltan ere Japonera doana. Hau esaten dut Gaztea irratiko entzulen dako, orain piztu badute irratia jakin dezaten. Konteksto testu Zorteak eta amalau dira. Hori da, bueno, edo lauak eta hogei edolako zerbait, eta 25 edo. Bueno, ez da, erloiua dakazu, pues ya está. Erloiua guk hortxe geneuka, baina ja ez dago. Oianek jandu, erlojua. Vale. Orduan, lehen aipatu duzu sarreran, bai, lehenengo parte hortan, hori kontzertuak bakarrik, ezakizer, galetu nahi nizun, ia horri den, gizarte individualistago baten emaitza edo, ez? Individualismoa hor gaientzen da hemen ez bezala, edo ez ezakit, Bueno, egia da jendeak ez azkala inbeste lagunik. Esan hau, hemen gea... Ez da eskuadriak? A ber, kuadriak ez daude Sorian ez da. Esan hau... Bueno, baina... Bai, malen, klaro, daude peñak, eta ateratzen dira aste artero txarangarekin. Eta trikitixa... Peñak bai. Zesan nahiot, laguntaldik bai badaz. Ez jendea vale. Grupitos. Kuadriak, hemen kuadria ditzen da, baina. Vale. Ez da grupitos, da gehiago Bartzelonan bezala, tipo, tengo amigos. Eta gaur zurekin ateatzen naiz, eta bilar zurekin ateatzen naiz. Baina, oza, igual ez dut inolako erlaziorik izan bilar. Oza, ez dukila lagunen hartin talde bat. Bai. Da gainea dia asko de individualak. Amigos de toda la vida. En plan, txikitatik dakazun lagun bat, eta horrekin jarratzezu lagun nahi zaten. Bueno, hori hemen bai, pastan da. Baina asko esatute, eske, handia egiten zean ez dazuzu lagunik. Hombre, a ber, ez dut uste. Hemen bezala, ez? Hemen... Dago jende asko esatu duna, eske 25 urtetik aurrera, ja lagunak egitea ezinezkoa da, no seke, txika, sal al parke. Ja, depende. Bai. Netzako ez aintzaila, baina... Banik,
esango neuke, txikitxeko Zaki. lagunek baietz, baina edade batetik aurra be, nahiko lagun itxua zela, Bai, eta gero astentzea hobi berri bat egiten, eta azten naiz kostura, jutentzea kostura egitea, eta ez dakit horre lagunak etituzu. Ez dakit, igual da, ze momentura arte ditzen diozu norbaiti laguna. Ez? Eta bain bai arroza lipinikeu. Vale. Arroza lipinikeu, audixo badaukelako zuzako. Kaixo zelaik zazepekotzitas eta zelaik zan ereitita bonititan neure japonesa fabu. Ni ondo nago, desiatzen kit kate matxa probatzeko egia esan, beraz, utzi dazu ezatitxo bat maipean eta pasatuko naizua ja. Baina lehendabizi japoneko klitxei buruz hitz egingo dugu. Bideo bat aurkitu dut. Ikusi eta guazen komentatzera Japonen denbora desente daraman gure kristalezko gonbidatuarekin. Nereita eres como Doraemon. Agur? Abaltzizketakoa, baita. Azkena superrando maneria, eres como Doraemon. Eres como Doraemon. Mira. Ai, ama. Sticker bat dago, Bai. A ver, que busco. Que busco. Ai, ama, Ba, vale, buenísima. bideo ikusikeu. Bai, ぼーっとしてるのその計算が合わない計算が合わない Vale, bideo ikusi dugu, entzulei ere esango diogu, bideo hau jartzearen motiboa dela, hortik tiratuta Japonen inguruan existitzen diren klitxeak, kuriosidadeak, ikusi dugu 2020 aurten ospatu duten edo iaz ospatu zuten torneo de relajación. Bueno, a ver, hau ez dugu ikusten, jo que sé, Donostin. ez. A ber, esan gau, pixka bitxixe badile, solako gauza originalak egoten di, ez? Ez como batzutan ez dakate olako sentsazioa de que vergüenza ajena. Ez dute egiten. Ja. Bai, esan behar dut, igual bideo horrekin zer ikusiakana, Japonian daola obsesionatzeko, osea, Japonia da obsesionatzeko herrialdea. Vale. Zerbait gustoko baldin baduzu, eske horretan obsesionatu zaitezke. Zer gustatzen zaizu? Txokolati. Txokolatea, bale. Ui, barkatu. Dazkazu, txokolatezko museoak, txokolatezko Serio? jolasak. Oso gai hori berezi. Juntzaitezke txokolatezko arropa aurkitzea. Bai, jaberiton bat nahizu, txokolatezko jaberito pilo izango dituzu. Ke guai. Eta dau jendea dakitena, pues beira, txokolatea segun eta ze herrialdetan dago, ze txokolate marka den, no seke, osea, dana. Dana, eske dozer gauzatan. Te gusta pescar? Eta ikustuzu pertsona bat, con un monigoteak kite una pesca de, osea, dana. Ja. Te obsesionas. Horregatik dago, otaku pillo, juten dianak, vale, otaku, japoniez esan nahi du, friki. Vale. Baina gu esaten digu friki de Japón, ez? Otakuari. Bai. Pues, ikustuzu, otaku pillo, joten diana Tokiora, eta, pues, Tokion dago, no, solo este edificio de lolis. Hori egon leike modun, ba igual beste obsesinio bat dana hola. Dana. Osea, dana. Ni jo nintzen irla batera, zaudera, untxillak, irlan. Ai, egia da! La mejor Ai, irla. posible bada jarri dezakegu bideo bat, hemen, bai, eske oso onak dira. Buenísima. Bai. Tío Negarrezarinas me parece la cosa más bonita del mundo. Y me piden así con las manitas. Ay, por Dios. Míralas, que me muero. Pero no te me pongas así, por favor. Mira lo que me pasa. ¿Pero qué quieres? No te entiendo con esas patitas. Vale, pues hor, bazeon, emakume bat, jantzita pijama batekin, untxiekin, Bai? eta juten zan, untxian janaria ematea, eta esertzen zan hor, eta egunero juten zala, untxiei janaria eta jan ematea. De Osea, bere tranquis. bizitzaz zan, goizetan jeiki, jun, janaria eman untxiei, eta bueltau. Itzela. Osea, nire ametxetako Amamos. bizitza. Amamos. Untxei jana ematea, lol. Hola. Bale, Vale. esata juna, ikusi bala, TikTokeko bideo baten tipa bate kontea bala, japoneko klitxe o gauzak, ez dakit egizan, no ez? Baina batek atentzio dituzten, eta da, ez dauela basuraik. Ez dago basuraik. A ber, hor ez dago eta badao. Gauza da, ez daude basurak, usteot, dana etorri izan duela, ezakiz emat urte, gontzan atentatu bat, jartzen dutela Vale. bomba bat, basura baten barrun. Ah? Orduan hortik Vale. aurrera santzuten, bueno, basura A guztiak tomar kanpoan. por culo, Pues, osea. joder, ya está. ostras. Baina esan nahi dut hori leku askotan pasau da, ez? Bueno, ez dakit, bai, esan zuten, a ber, uste, igual beste gauzatu daude horren Bai. ostean. Pues adibidez, Baina ordu nora botatu zu ez gauzak. poltsikora. Eh? Eta gero Suposatzea, etxean? bai, osea, a ber, hortik handator. A ber, oza, imaginau A ber, platan. utzi jozu Bai, azaltzen. bale, baina itxein parentesi bat, platanu jatozu da poltsikun gorretzu. Vale, gauza da, zu platano hartzeko jun behartzea konbeni batera, edo supermerkatu batera, eta erosi platanoa, ez? Mhm. Jendea normalean, momentuan jan nahi bali mauzu platanoa, da atea, eta ate onduan platanoa jan. Mhm. Orduan, konbini guztitan basura daude. Sartu, utzi, eta kanpoa. Normalean, japoniarrek ez dute jaten eta, osea, gu bezala
juten zehala lagun batekin izketan, paseo bat ematen, eta jatezu zezer, ez. Jateute eseita, eta orduan, ze askotan da, eske ikusten melin zaitut zuri jaten, eta leku batetik bestera juten aldiberian, gero zegin gozu poltsa horrekin, nora botako zu. Orduan gehatzen dio un poco la cosa de, eske nora jongo zeak, botako zu lurrera, orduan gaizki bezala ikusten da, baina a ber, baina etxin basura bat euko zu, ez? Etxean, claro. Ah, vale. Hombre, vale. Si que ez te la comes, baina ez. Orduan, gauza, haieken si ez dute hainbesteko zaborrik egiten. Baina gero, osea, juten baldin bazea hartzezu zezer. Tienes bananako zakarra, hor, urrengo konbinian sartu, eta bota. Claro. Osea, ez daude basurak leko guztitan, baina konbiniak daude leko guztitan. Konbiniak aipatu duzu supermerkatuak direla? Bai, konbiniak dira 24 orduz irekita dauden supermerkatuak. Eta bertan dago, jateko, normalean, pues, kargadoria apurtzen bilimazazu edo, horre bai daude kargadoriak. Osea, danetako zerbait badao. Gero nahi bali mauzu kargadoria hon bat, juntzaitez media mark batera, ez? Bai. Osea, ez dauden media markat, baina, bueno, eta gero ebai, horietan badaude komunak ebai. Vale. Japonia da geniala komunetan. Osea, daude komun publikoak leku guztitan. Eta txorri mangerarekin? Txorri mangerakin, eta tanakin, en plan, esertzen zea eta como calentito, no. Maravilla. Da, herrialik oberena bidaiatzeko. Kaka egiteko. Ez que, dono nahi nezakezu kaka. Eta, juten zea, osea, metroan zaude, metroko geltoki bakoitzian, baude, kakaiteko lekuak. Eta garbi? Garbiak. Osa, netxean, baino garbi hauak. Lol, vale. Impresionante. Ta, si te da vergüenza, porque esatezu, ai, eske soinu haiteu, baude como... Musika? Bai, zera. Baude como, a ver, musika bezala da, eta da, ura bezala txorillekin, baino en el mismo tono que tus pedos. Orduan, gero, puzkerra botatzen zuzunean, ez dia inbeste entzuten, porque dago el... hor entzuten. Eta esan zakezu, bueno, más alto, más bajo. Ostras. Bai, zera, iama. Da fantasia bat, Nei asko gutzen zait. Eta gero hortik anatea, eta bilon dao buelta bat ematen, digo, mierda, eske, ez dut pixik egin etxik dekanatea baino lehen, porque ya ez da katorlako ituraik. Claro. Eta gero, taberna batean sartu, eta te bat hartu edo. Ostras. Eta aipatu dugu, ez dagoela zaborrik, baina oso garbia da, ez? Bai. Oroar. Eta gero bestalde, ez da bezaten bebai supermerkauen dana duela super en plastikaute? Osa, piper bako txate igual en plastiko baten? Gu piperak ez daukuz plastikutan. Ez que, lan batek esazten Japonen fruta bako txata, gauza bako txata, plastikutan dago ezela. Konbinietan bai. Baina konbini, ez que, hori da gauza, jendea joten danean Japoniara, joten dia konbinietara, porque da como super famoso, hogeita labordutan irekita daude, edo non daude, tal. Vale, baina supermerkatu normalek bai existitzen dira. Osea, konbinian dazkazu 2 banana 3 €gatik. En plan, eta bananak poltxan, eta zakizer, porque da bakarrik banana, baino gero juntzaitezke supermerkatu normal batera, handi batera, ze Japonia jendea bai egiten du supermerkatuko kompra, ez ja konbinira juten. Eta hor baude, pues, fruta gehiago, bertura gehiago, eta hor ez daude poltxan sartuak ez. Eta esan duzuna leno de garbia dao, a ber, eske, hor arazo badakat, ze askotan entzute dut, bai, eski Japon da supergarbia. Eta Donosti zer da. Osa, esan dut. Bueno, aukeratu duzu Donosti dela bastante... Berdin zait, a ber, ez dakit, Barcelona eta Madrid bat igual ez, baino... Jo, baina, altxasutik oinezoaz, eta hor txutxedendako parean ikuste dituzu poltxapilla bat lurrean, tal, plazan igual tarteka, jo que se, mukizapiren bat lurretik. Bale, igual, olakoak, bai, baino, jo, ni abiez, Iruña batean... Txakurkakak. Bai. Baino, dia como gauza oso puntualak, baino, normalean, Japonia oso garbia dan leku bat esatuten jendia da, Amerikatik datozenak, en plan, Estatu Batuetatik datozenak. Claro. Orduan, es que en Nueva York acaban de poner un papeleras. Ja, eta dena. Ta, wow! Toma, oso ondo. Nola? Ulertzen orduan, es que nik uste maila ezberdina dala. Orduan, guetortzen gea maila batetik, non, bai, garbiak gea, pues gu bezala. Baina egia da, garbitasuna ezberdin datorrela. Ze gu, garbiak gea, oso infrastruktura ona dakagulako garbitzeko, eta garbitzaile asko daude goizeko 7 hor garbitzen, eta haien lan ditutela primeran, eta haiek dia gehiago, bakoitzak bere zonaldea garbitzen dulako. Vale. Orduan, adibidez, Kyoton egon naiz, eta Kyoto oso famatua daka ibai ertzean, larun batetan, pues, litratzia edo, legala da. Alkola edatia. Litreti bebei, legala da? Bai, alkola edatia kanpoan legala da. Uste nuen ez ez? Bai, baino erretzia ez.
Hori da. Es un poco... Vale. Pues ya no voy. A la leche. Bai, ordureko itxikozu. Bai. Bai. Baina, orduan, ikustezu, larun bat gauean, jende pillo hor litratzen, da, igande goizetan, daude como grupos, pues, jendea, esaten, bueno, gaur zein gogu, a limpiar el río. Baina ez dira voluntarioak. Bai, bolondresak. Ta juten dia garbitzea. Orduan, hoi da goza. Igual ez dago inbesterako infrastruktureik, bai, baino, ez dakitu dala jarri ezake. Claro. Vale. Ose, esan nahi, gabezixa bat gaitxik dugu ez la voluntarixuk. Ez que gona, pentsetan, kontzientzixa super garatu duela. Ez que kontzientzia gatik izangoa. Oxe, haientzako... Baina kontzientzixi bai, baina esan nahi azpiegitura bebidile. Esan nahi Bai, hori da. Osea, gurea izango da gehiago, yo no voy a recoger tu mierda, jatorriko, osea, zerbaiten gatik ordaintzen nagoni zeo zer, pues, etorta dela norbait, hau garbitzera, eta haientzako da gehiago, egin gaitezen danok ongi. Nik garbituko utau. Hori oso ondo da, baina ez daukentzen besti. Karo. Beste puntu bat, bai, beste puntu bat eragoaz. Itxain, atzenengo galderingot, atzenengo hori. Aitxetuzu Tokio itxatzule guztetan, ikus neban Tokio dela ansiadi geixen sortzen daben irixe. Zergatik. Baina hori estudio bat da. Ez dakit, notizia bat ipintxo bana. Se dice que la ciudad... Iturria TikTok. Esan TikTok, baina... Ez dakit, ez dakit, esate ben. Edo de los más, o sea, top 5 edo, esan. Top 5 irixiatik, ansiade geixen sortzen damena, eta bazan Tokio. Fezakit sortzen duela, edo bertan bizian jendea ansiade dakala, baino gizartea dan modukoa dalako. Osea, ez da irian gauza da, pues haien lanangatik, edo haien gauzak gaizki egitearen ezintasunagatik, en plan ez, dana ondo atea bat zaigu lehenengoan. Eta dana ongi egin behar dugu lehenengoan. Eta jutentzea unibertsitate batea, eta hau guztoko behar dugu. Ez dago bezala, bueno, asten nahi zau, zei gustatzen, saietuko nahi zamendik, eta jazta, eta, ostras, eske, lau aldiz gaizki egiten malegut, bueno, pues, bosgarren batean saietuko naiz. Haientzako da gehiago, ez, dana ongi egin behar dut, eta kostatzen zaie asko gauzak gaizki itia. Eta gero gainera, psikologoan asuntua ez da existitzen. Zer iso? Claro. Zeran ez tala existitzen? Osa, sanat, gaizki ikusia dago psikologora jutia, ez bakarri psikologora jutia, jendeakin, osa, lagunekin esatia, oi, eske hau, super gaizki nago, bai, ze, haientzako da, eske ez zaitut molestatu nahi gauzekin, orduan da, zer mauz, ondo, eta beti da ondo. Zarduan da, ja, baina gaizki zautenian nire esati dozu, ez eske inori, porque nik kontatzen menbaizkizut zuri nire gauza txarrak, zu igual bilarretu du, jo, txiko, ez naiz berakin berriz seiko, porque eske, txiko, dago egunero gauza txarrak esaten, nik ez dio nire gauza txarrak esaten, orduan jendea berantzako jartzeitu gozak. Orduan igual horregatik da gehiago. Vale. Inorkezu ezer hartu. Jak solita daukagu esaten, urrengo atalera joan behar garela. Venga, ba, urrengo entrevista blokeragoaz. Zer diogu? Zer diozu? Hasiko gara, Malenek orain esan du, ez didazu esan payaso bat irudidela. Hola, payaso bat emotut. Ez que beti bezala, neska. Bueno, sin más, nereak japonetik ekarri dizkigu zuzenean, Jaki Japoniarrak. Eta orduan egingo dugu, Jaki Japoniarrak probatzen. Vale, badakigu gazterrateko entzulentzako Spotify, Apple Podcast eta hauen audio plataformetan, hau ez dela oso radiofonikoa, ez? Baina, saiatuko gara. Bueno, egingo dugu. Aldi bat, nik begiratu nun YouTubeen, en plan de, vale, zer dia normalean, probando txutxes japonesas, bideoetan segertatzen dan. Ta ikusi nun, ez diala benetako txutxes japonesas, dia sabor rarísimo. Vale. Ta orduan, hoi, pues, sin más. Niko indeukos benetakuk, ez? Bai, osea, batzuk ameri un poco restrozaus, bueno, osea. Vale. Osea, ari da, ateratzen, eta entzuten dut musika oriental bat. Tin, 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 tin. Tin. Vale. Bueno, orientala edo llamada del baita ere. Kariz gazteako entzulei esango zuegu, atalondan eukiko zuela ASMR asko. Bai. Gozatu? Saiatuko ja. Gure ASMR. Vale, orduan, hasi naiz, daude batzuk, como más cliché, beste batzuk oso onak, eta beste batzuk ez dakit ez da ni ze hostia. Zer den, vale. Vale, hasiko gea, obvio. Doraemon Shinchan da. Hori Shinchan. Vale, Shinchaneko kaxa ekarri zuet. Que guai! Osea, jakia ez da inbesteako, baina kaxa pues polita da. Bai, entzulentzako, hau da mitiko kaxa berde bat, bueno, nik berde ikusi izan dut beti, dragoitxo moduko batekin, ez? Mitiko Shinchanen galletak. Galletak. Berez, galletak Txokolatezko galletak dira. Ez dut inoiz probatu. Ez dituzu probatu, zuk ez dare? Hor da, irekitzeko. Pues irekin ez du lekutik. Gero kaja horreko dute. Bai, claro.
Horregatik da. Kaja. A ber, en sí, dia txokolatito normalak, Ez daka beste zer, kaxa da. Orain, de repente, Kriston Sony Angel bat. Vale. Vale, a ber, kaki zabalduko gu, eta probetago, yes. Jesus Maria. Ah, ya, poltsena no... Vale. El abre fácil no manejan. Usain du? Ai, usaingo zeduke. Vale, baina igual harina probigu Venga, Bai, dale. Venga. Es que gauza pillo hartu ditut, me he flipau, Me he flipau. Normal. Ei! Oso, oso. Hala, super dulce, Oso Super, ona super. dago. Vale, Aukeran igual dulziei, baina gozu da. Vale, jarraitu ezagun, Bai, zetana probigu. fresa. Gauza, emozionetan alarri igual entzuri flipango. Tire emozionetan. Bueno, barkatu. Ai, es que Guau, ze usaintzeu... polita. Bueno, Japonien Ai, bueno, ez dakit gero zer gertzen jasoko. zaien fresa zaporeakin, Bai? dana dago fresa zaporeakin. Orduan daude txokolate fresana, galleta fresanak, zatenaka fresa, eta dana zaporea da berdina. Osea, ez dago Ora. aldaketarik fresatik fresara? Oiz, ez. Marrubitik marrubira. Vale, Eta ez da fresa marrubi, Vale. osea, ez da benetako marrubia, da hartzuzunean bezala, ez dute nahi. Vale, a ver. Hartzuzunean bezala el chicle de melón, ez du, no sabe a melón, sabe a chicle de melón. Ya, Pues ya. es la berdina, en plan de no sabe a fresa, sabe a fresa de Japón. Gozu da. Ondo dago. Ole, Niri gustate, Ez naiz oso fana, marrubi zaporearena. nik ez da. Baina ez da marrubi zaporea da, mitiko txupatxus, nata marrubia ez bestea. Bai. Txupatxus marrubi. Bai, A favor. eta gaina, a ber, berez hori, baina super gustun kamuflaute, Bai, Gustu está itzela leike. dauke. Bueno, urrengoa, Oso ondo jarraitzearren con estas marcas estadounidenses japonizadas, Bai. matcha chocolate. Ya está. Zuek nirametza beteo. No, ya, esate dizuet. Nirametza beteo. Ekarri behar nun Vale, bakarrik matcha, baina esan behar dugu, Buah. etorri nintzala duela 6 hilabete eta atzberria da hori hartu Probatu bazekan. dut. Oi, probatu Ai, bazekan. ama. Orduan, bueno, matcha chocolate, ne ustez asko zobea. Vale, kariz. Bireki beharrean igual Bai. partekatuko Bai. dugu. Si azkazu hemen, osea, Claro. urrengo 48 gonbidatu dago, osea. Kariz, hau momentu historiku da. Goiz, probeta. De matcha, ai ama, zio zinez. Ata super txikiak dira, beti oso txikiak dira. Super potxoloak. Bai, dago, goiko solairua berdea eta beko solairua txokolatia. Matcha Matcha gustu chocolate. duke, me encanta. Matcha Bai. chocolate. Ai, hoberena. ama. Munduko matcha hoberena. gusto eguneko. Mhm. Buah. Ta matxakin jarraituta... A ber, mendikan dago. Hauek diala super komunak Gozu? txokolateakin, baino matxakin bai. Dia como, ezakit. Pues otra chuche, es que ya Ui. ezakit zer dian. Horrek dirudi, porque, claro, gutu ditugun marka. Bai. Bai. Hau ya, Baina, Hori ja da Japon. Hangu. Japon. Ola irekitza. Zer dago Igual ez. idatzita, zer esan nahi du kartoian jartzen duen honek? Galdetu. Ez duzu lertzen? Vale. Osea, bai. Takeno, kono... Ezakit zer. Ezakit. Sin Vale. más. Dia setita batzuk edo... Oh, setitas, Ah, oza, hau salaue da? Nena. Salaue da edo dultzea? Dulce. Ah, dultze. Bueno, ez dakit, eske matxan ez dut Ai, inizartu. ama, gauza bat, gabonetako arbolin bat. Oza, gabonetako arbolin bat. Bai, edo marihuanako goio bat ere, bai. Pues dirudi. adibidez. Zer mouz? A ber, deskribatu nirita ia dos nauen. Matxa baino, kitzgata baino askoz gutxiago. A ber. Baina Así más, ona dago. Toque de matcha. Toque de matcha. Probatu, tia. Tia, que Ai, ama, matxa total nintzate. ja probatu ditut, ja. Ona dago. Eta gero probatu Ostia, matxa gustu duke. Es que ziot itzein tajan aldi berian. Ja. Ja, bastante zerria da hori egitea. Vale, ja azten gira gauzak, igual ez diana hain onak, edo ni jarri ditunak beste poltsa batean, en plan de, bueno, quizás les gusta, quizás ez. Vale. Hau da, patata batzuk, sabor gamba. Bueno, a ver. A ver, erakutsi kamaran. Berez, gamba gustau eskero eta patata gustau eskero. Shrimp. Gaizki! Ai, ama, kariz. Ai, ama, que son pesti dauke, kariz. Gamba, Ai. No sé. Neskak. Hau, hartu, ez daude txarrak. A ver, proba Ez da exageratzen ari, Ez, Tu, oiane, usaizu behar duzu, hau. Es que igual usain bari proba biot. Ez, probatu ondo. Que ondo daude, en serio. Zaporea ez da usaino bezala. Azpiko normal batzu die. Bai, osea, gamba zaporea ez da Ikero gustu, ituan gustu duki. Itxi poltxau baino, ja. Bai. Bai, ze gainak, kutsa honetan. Buah. Vale. Zaporea, a ver. Zaporea hemen goz,
Matxar bolito bat diot. Zapore dauka. Guztu zentzeko. Hau matxar bolito. Lasai, urrengo. Jo, eske hau asko daude, Bueno, hasta que nos corten. Bai. Urrengoa da, patata batzuk, osea, tekstura da p***sak bezala, eta hauek da edamame zaporia. Me encanta edamamea. Edamamea da... Mitiko baini. Tipiko baina hoi. Baini, betiko baina patatak, baini. Bai. Hauxe. Bai, eta da... Beste aldera. Ez, gora. Hola. A ver. Vale. Vale, perfecto. Claro. Vale. Vale, venga. Guazen probet. Dira, tipo, berde kolorekoak. Usaina ona daukate. Eta baina guztu dukie. Netzako oso nago, Ai! Gustatzen zait. Ai, nire bai. Bai, oso ona dago. Ez dukia inbeste baina guztu. Baina gozu da. Oso ona dago. Zenbat gauza ekarri bizan behar dituzu. Que me he flipado, Baina maletan sartu zaizu dena. Ne maleta ardilla zan janaria. En serio? Bai, eske maleta ardilla, osea, esan hau, etxean utzi ditu gauza pilo orduan. Ekarri ditut bakarrik hilabete batetako gauza. Egin behar dizugu 1 euroko bizun bat, baina... Ya te digo. Ai, amaitzela da, Gero esango izuet zenbat kostatzen dana, vale? O sea, he cogido lo más barato, por si no sin vergüenza. Vale. Vale, hau, nire lagun batek esan zian, hauek bai edo bai. ¿Fresa? Ez, da como una oliva moruko bat, así como... Azitxunak? Bai, ezakit, ono daude, oso ona daude. Vale, baina poltsa zaporea rosa da. Poltsa rosa eta azeitxunak gorrixek. Zaporea da? Zaporea da tipo como agrio. Agrio esatea, así como que... Garratza? Bai. Vale. Patata di baina, gero ez da azeitxunak. Ez, patatak. ¿Cómo me abres así la bolsa? Ez que ezin da beste modu bat eske. Bai, ireketa zan zabaldu bizua. Bai, irekitzeko txarrak dira poltsak. Ez dakit nola dute, baino... Hola. No? Bueno, esta niña hace lo que Bueno, ez puede. dakit. Pro lehenengu. A ver. Zorionez hau bideo podcast bat ere bada. Porque, Me encanta. madre mía. Dia como, ez dia dulce, es como raro, oso nado Me encanta. Wow. Bai, Deuke itxuri... Akorda bera itxostean, badauke usamen patata batzuk dinek berakatza eta... Mitiko berakatza eta... Ez berdik? Berakatza eta ez da izer? Bai. Horren gustu hartu ziet pixkat. Vale, gaizki indeu, porque utzitut gauza txarrak danak atxe. Lasai. Ez, lasai. Txikiak dira, vale. Ai, hau gustatu zait. Gauza da, hemen patatak eta gauza, bueno, patata hauek atzizkigu. Ez ditut inoiz probatu. Pikanteak. Bai. Ama. Me encanta. Japonen ez dakati pikante asko, baina koreatik oso gertu hau denez, badao jendea oso pikantean fanan dana. Vale. Normalean, pikanteak dian gauzak koreako hitzak dazkate jarriak. Hau ez. Vale. Orduan esan du, bueno, esta será típica japonés, ez dakit. Vale. Ez dut inoiz probatu, porque nahi pikantea ez zait bate gustatzen. Horrela irekitzen da. Jakilik pikanti ala, ze aurri ni pintzen daben horri irudi. Gorria dalako. Ni gorria dana esaten nun, bueno, esto no. Gorria pikante. Pajita bezala bai. Pajitak edo dira. Bai, txurreriaren patata txikiak bezala. Eba, oso gozu da, Pikatute? Ondio ez. Ez que esate dut, Japonen pikantea ez du asko pikatzen. Orain arte goxoenak. Bai. Pikante zero, eh? Zero, que Pixkanaka bai. Baina gitxi. Ez, vale. Pues hori da... Pixkanaka bai. Hori da Japoniako pikantia. Hoi baino gehiago ez da existitzen. Matxar bolita bat diot. Hori, orain esan, zein da gustukoena. Favoritoak. Matxa eta matxar bolito. Argi eta garbi. Nik esango dut, hau, egia da, hau, bai, dela nik uste dut, gure zerbaitera gerturatzen den gauza. Vale. Porque olako zapore bat, bai, edo. Bai, horrelako zerbait. Vale. Gero, osea, hau, canceladísimo. Hau, gamba. Gambaen patatak. Vale. Oso gaizki. Bai. Oninik zei bat ipiniko neukixo. Bai, esan dut. Zintxanen gaietei nik zei bat ipiniko neukixo, baina ez da izen geixen guztabatena. Ez que ez da kaxa bezala. En si ez no ez da. Nei hauek, las... Bai. Horrek oso gozuko. Patata hauek, arroxak, oso. Oliva zaporeak. Esa besta txartu egon, baina ez da geixen guztabatena izen. Ole. Entzulearen galdera. Bale, kaniz, bueltauga, eta eskatuko zuegu parkatu gaztean edo spotin, edo, bueno, entzuten zau ezen da noi, ze azkenengo parteu izen da pixkat, anti-radio. Baina, azaldu dugu, ez? Bai, baina, bueno, Neri gustatzen zait, hau, eta. Saiatu gara. Baina, ulertzogu, amendik iguel, konbidatzen zaitxuegu, gure YouTubeko bideora, eta ikusiko zuedana, probogu dana, eta iguel, baton bat, Japona junezkero, erosileke hemen gozo zer, eta proba aldo zuez. Eta honaz jabakari gatzeaku, nire ita, gonbidatu, entzularen galdera ez daguna, entzularen galdera galdetu abela, Anepek. Hello, hemen Anepe, eta nire galdera da,
ia ze produkto desagertzen bazan, gustauko jatzuen almazenatzea kantidade oso handietan, ze emango zetzuen pera handia desagertzea. Vale, arazo bat dakat, porque gertatzen ari zait. En plan, geratu naiz, netzako oso importantea dan gauza bat gabe, bai? eta nago como krisi batean. Badaki zer den. A ber, etorri naiz, porque, vale, Japonian nagola, gauza asko gaude, hemen baino hobeagoak dituzten gauza asko gaude, baina alere, nire guztaz izkit hemengo gauzak, eta hemengoak eramate ditut, ez? Eta horietako batzuk dia, adibidez, nire desodorantia. Vale. Eta nire desodorantia, eske ni, nera bezaroan, hormonak direla eta ez dakiz zergatik hasi nintzen, en plan, olia a mierda. Denbora guztian. Era horrible. No. Ta probatu izan ditut, ez dakitzen bat 1000 desodorante, bat aurkitu arte. Nea monak eman ziana, en plan de, toma, la vida, bai, la vida, ta hoi, mano de santo, osea, vale. Oberena, vale, zegertatua, etorri naiz, esan ez, vale, bat bakarra geratzen zait, hartuko ditut, tipo, 20, eta eramango ditut apertara. Jun naiz supermerkatura, eta, no, ya no hacemos. Sea catalogado. Mítico. Neri izan diate, descatalogado, digo, disculpa. Ezin da izan, osea, nik alako produktu endetan ikusi ditut eta web orrialdean ere bai, Pues neri izan diate... Ez, oiek. Gaur. Ze badakitzen bueno, pues, diren. jun behar nahi que jun no, descatalogado. Ta jun descatalogado. Ta nago en plan, ointxe bertan de corriendo, porque egin nahi dudana da, oi, hartu danak netzako, en plan de, si descatalogáis, mesez, oza, norbaitek etxean malimazka, inoiz erabiliz dituen, dako, así, que se, es que, behar ditut. Tia, hor jendeak pasaditu besapetik, orain ez dizute. No, a ver, ireki gabe, ez, baina esan egot, o sea, es que, es mi vida entera. Eta gainera, jungo naiz, Japonia, es que jendeak ez du zaintzen. Orduan, karo, ez du zaintzetik, ni, nere maravilloso gabe, bueno, es que voy a ser, es que izango da que me monto en el tren eta bakarrik nao. No. Nik gauza bat esango dizut hau zutaz banekin eta de hecho pentsatu dut, edo hori, edo daukazun musika altaboz hori, baina, karo, kantitatean dietan ez nahiko. Eta kari sentitu eta esati baina denpori ja joako aspaldi, así que Nereita zuke karrizku suspillo bat erregalo, eta guk zuri karrizugu, beste bat. Bate karritzugu Japonen hartzeko bueno, ni honengatik etorri naiz, Vale. Zer izango te da, ez dakigu! Baina atera opari, ez dakigula oraindik zer den. Barkatu. Ez da ikusten! Benetan zabiziko katillua! Bien, mil esker! Vale, a ver, ASMR. Ba, eskerrik asko Nerea etortearen zelan egoza. Ai, primeran. Superondo pasau. Bai. Me encantaría egitera 2.0 bat, ze Japonek gauza asko hartzen ditu, zure esperientziak 1000 historio hartzen ditu, baina, bueno, bueltatzen zarenean berriro, benetan zabiz beste temporada bat baldin badago, egin dezakegu 2.0 Mesedez, eta igual ez bakarri Japonian inguruan, ze aurten neri deia da, igual, bat Vietnam, Korea... Bueno, ordu ningo guz, herrialde desberdinen atal diferentik. Eta holan, perfecto da, proboko guzlekoan eta kojateku. Bidai honetan maite mindu zara? Maite mindu ligatu. Ai, bueno, urrengo kapitulo batean itzeingo dugu. Baiazta. Eskerrik asko kariz ikusi iruzkindu partekatu egin izuena, baina urrengo atalarte. Os queremos, eta inbeste, eta gizer. Maite zaitu zegu. Bueno, sin más. Eta gur. Chao.